Ez dira gutxi, 20. mendearen lehen erdialdean, herri eta familia utzi eta atzerrira abiatzen ziren euskaldunak, artzain lanetan, etorkizun hobe baten bila. Haietako gehienak, Ameriketara joaten ziren egoera ekonomikoak eta beste faktore batzuk behartuta. Ni Jorge naiz, 50ko hamarkadan, Ameriketara junitzan diru irabazten emigrante euskaldun bat naiz. Nire aite ni oso gazte nitzela hil zan bihotzekuk emonda. Familiako danok triste da indarbarik gatu ginen, baina familie eta bazerrire aurrera atara bizirien. Nire amak ez eban euki astirik malko bat botateko be. Enterru hurrengo egunean, biharrean, junbiarri zen izeban. Errenterua ginean eta bazerrire ezan gurie, eta hiletako zorra geunkezan pagatu gabe. Egunon, Jesusa. Egunon, Jose, egunon. Gaur nire haitxoan izan nator eta dakizu modun errentipa eta kogune heldu da. Bazen eizozatik nipa, Joseba, dirurik ez guretxin, dirurik ez. Negozu, piperrak, tomatik, oilupe badeuketaz. Horrek, Jesusa, gupu daukaz etxin, nahi beste. Da guke diru bihu. Nik dirurik ez deuket. Bakite, gatxa ala diru emoti ongo gunetan, baina haitxek ez aste, ja bi aste geixenez. Beste bi aste da, ja kanpora zeizela, baserritxik. Baina nik ez deuket dirurik, ez deuket. Ez deuket, ai ama. Zozelan arreglau iko zaria. Jesus, Maria eta Jose. Ne. Aite hilda, bazerria galtzeko zorian egingo zan. Biherragaz segitzeko inoz baino batuago egon behar genduan. Nik kanpoko lanak egiten nebazan eta arrebak eta amak kanpokuk eta barrukuk. Egile esan, emakumeen papera bazerriren gitxi baloraute egonda betidanik. Naite langilik eta borrokalari zek izen ikusi ezinek zin eguneroko bizitzan. Beti gizonan itzalien. Urti pasaudi da untxe konturetzen nire amak. Ez eukala inoz deskantzurik. Zenbat biher ein ete gu aurrera ataratzeko. Isilik. Sekula kejau barik. Goizetik gabera. Kanpoko lanakin amaitzen gendu ni sukaldeko maizen jartzen nintzen. Etxeko makumiek baskarire ein eta beste hainbeste etxeko lan ein biher izeten bezen. Familian notizi txar badeuket. Jose etorri da, errenteru semia. Da zasku ezko pagetan etxetik kanpora kunbiogula. Da dirurik ez daukegu. Ez daukegu dirurik. Ez dakit, ez lanen bioguna, ez dakit. Bueno, ama eta hoixok pentsetan noa, eta pentsago, zuek ondo bizi alizeteko, erabakirik onna ala, ni Ameriketa juti biharran bilen. Baina benetan, zela jongo zinen? Zen biogu zer. Abioien jungo nintzen eta bertan hartzain mugun topoko nean bihar bat. Zeme, baina zainu mesedez, entzun. Hotza hondiz egiten dauan. Jertzie ipinike. Jan ingoztezu, jan, lehen bezaz edarra ben. Ondo zainu mesedez, mesedez.
20 urtegaz junitzeni boizera. Sekulo aulestitxik urten barik. Eta ez ingles eta ez erdera berbarik egin barik. Baina egiz esateko, bertan be, eneban askorik ikesi 4 edo 5 berba bakarrik. Lagun baten bitartez, 3 urteko kontratu firmau eta junitzen. Eta bertan 6 urte initun. 1974ko abenduaren 8 heldu nitzeni boizera. Segidun mendire eruan nauen, da 3.500 ardi ipinizti izan zaintzeko. 24 orduko biarra sana. Ingirun euskaldun asko neukezan, eta danak esateben lan gogorrena bakarrik denpori pasetie sala. Eta askok herrimine jota Euskal Herrire bueltetie pentsau ben denpori baino harina. Euskaldunok oso estimatu eginen boizen, biergin finek ginelako. Ama, zelan zegoz danok aurestitxik, nik asko bota dezaitxue faltan, zuen behar izan handixe dauket. Egunek amen lusik di mendibalin, bakardari da gauza egitatxearena. Inoz be ziotein berbaik, ez daulako inor, eta ez ziot inoaz neure pena kontau. Niaz etorrizin asko, denbori baino harina voltauzin, baina zulatzai, ez dut amore emangota, batzerrixe erosteko tiro guzti lortu arte. Eurixe edurre aixi danak superokoz, gure familixi gogor mantentzeko. Uste baino lehenago egona horretxin, ordura arte musu handi bat danontzat.